paperera joan baino lehenago zu 51 milioko gazti ezin jen 17 urte inguru, gu 17 barik egin joko, ba, Durango bizi izan zenun horako kontu bitxi bat, ez da, zure kontzientzia politikoa ba, piztu egin zuen, ez da. Kontatu dugu zuen pertsua? Bai, hori izan zen, zera, egon zan nien, izan zan nien, greba da horakorra. Arrian ditik Durango da motosikleta bat emeuken eta horren itzen nien bila berrela. Beniza honen presiden horrien lan jente pilue eta gaitu nintzen lan da zerpazten bat, zerpazten bat, gorok eta segituen kamie batzuk, pastan eta zer, jo, eta jo, da bitxuzu kasela zentik. Dan, kasuek, zer, kamien zentik juntzan, ba, zezagutu nabezan par bat ero, harrien diku ezin. Eta horrek izeko impactu nire izte. Ba, ni hor duen, klar, niko sensibilie, ba, niko sensibilie nintu betizin. Azula, baina hori izin zan nintzate, vamos, gerrako asuntuik barbenaz ezagutzen, bak ez da ezagutzen. Sekule eta berbarik inbarik bere baketa bat, da hori ikusi nahi nintzen zan inpaktu importante. Urtezte behar importante zen. Horatzen duzu, hori izango zan maietzaren bateko grebaren inguruan? Bai, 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 zebeste grebo nabandilik ezagutzen.